joatea. Itxoitan dizute ben, oan? Eta badakigu oiturak ez direla errezatzen. Baina diren ere euskarazko egiteko zerbait egin behar genuen. Eta hori bilaka hasi ginen euskarazko programazioa prestatzen eta baita ere formazioen gaurko egunen. 2025ko maiatzaren herri bezala erronka handia jarri diogu gure buruari 8 orduz euskal abestiak abesten egongo garelako. Orain, arratsaldeko 4:00 gaueko 12 arte egongo gara euskal abestiak abesten. Azken fina, plaza hau nahi dugu euskararen bihotz izatea, euskararen ardurazuna, estres lingüistikorik gabe, jakitenaren euskaraz hitz egingo dugu. Eta iritsi da eguna, eta bereziki egin dugu, antolatu dugu euskaraldi horren barruan Hondarribiko lehenengo euskaraldi herrikoa. Eta horregatik eskerrak eman egizkizuet gaur eta gaur elkarrizketen guztioi. Eta txalo bat guztioi hau lortu dugu. Nire lehenengo gintza eskerrak emateko erabili nahi. Mila esker egunero euskaraz hitz egiteko erabakia hartzen hartu duzuten guztiei. Mila esker euskaraz gaztea erabaki duzutenean. Eskerrik asko edizio honetako herri batzordeko kide guztiei, euskaraldian izena eman duzuten guzti bateri ere bai. Izan, pertsoneta edo izan. Mila esker gaurko eguna ere antolatzen ibilitako guztiei. Eta bereziki ere plagan elkarteko prestatu diguten bazkari gozuaren. Mila esker euskalotean izena eman duzuten guztioi. Izan, momentu honetan, eszenatoki dela pasako zaztelako edo baita hortikan abestuko duzutelako. Eta ezin, ahaztu gauko euskaraute antolatuak izan dugulare gurekin hementzen daukagun Gabi de la Marta, mila esker Gabi, gaur gurekin egotatik. Hortzen daukagun ere, interneteko pertsona ezaren hau, gaur gurekin daukagun, mila esker. Eta mila esker ere euskarautearen dinamizazioa lanetan ibiliko zaratunei. Bereziki herriko kalean ibiliko dako irotzu gaueko 12 arte. Eta argi dago zaki eta elkarrekin gauza herriarrak egiteko gai badira. Bestalde, euskarautea gaur daukagun euskaraldia bihar bukatzen da, baina zalantzarik baldin badego, zaki udalaren eskutik euskararen alde lanean jarrituko dugu. Hondarritarrak euskararen dugu eta euskarak ere gureak dugu. Eta euskaraldi honetan egindako jarraitze horrekin aurrera jarraituko dugu. Horregatik eta gauzatxo bat izan nahi dizu. Prestatu dugu horreko txartentxo horregarri berezi bat. Prestatu dugu amarrilarekin. Nahi dugu diploma horreko bat izatea. Nesketu namuke norbaitak soberan baldin badauka nurra bezgotzen. Entregatu zazuten mailan soberan baldin badauka zaten. Azten finean, egun berezi bat izatea nahi izango dudako, lugarri bat, lehenengo aldiz euskaraute herrikoia egiten dugulako euskaraia, eta horregatik jartzen dut artidinak euskaraute herrikoean parte hartu du. Naiko benukena da, etxean, bakoitzaren gelan, sukaldean, dena denako tokian, jarrian izatea eta gogoratzea egun eder bat pasa genuen euskaraz eta euskaratik. Eskerrik asko eta hasi dadila euskaraute herrikoia! Una
Rico nel salmone, sì. Ah, y cantan desde abajo. No, irán para arriba. Sí, esto es para, ahí se para que canten todos. Ah, vale. Digo, a lo mejor cantan desde abajo mirando para allá, pero claro, me da igual, mirar por la pantalla que no. No sabe leer. Y ahí sabe leer, pero no va a saber leer tan rápido. Sale los días. No, ahí está todo. Vale. Lo libramos. Ahí está organizando la vida. Es que cierra las casas. Cuesta, ¿no? Ahora que hacéis noche por los puestos con esa calle por ahí, ¿o qué? Hasta cantar que he llegado. Venga, ahora una semana, 5 días. 5 días salís. De lunes a viernes. Bueno, domingo a la noche a viernes. Y dormís en puerto. Al mercado, a la mar.